Gaur, otsailaren 25a, zuhaitzaren egun internazionala da. Hain zuzen ere, 2005eko data berdinean, Gernikako arbola berria landatu zen hemen juntetxean. Jakingo duzuenez, bizitzan hiru gauza daude egin beharrekoak. Liburu bat idatzi, seme bat eduki eta gaur interesatzen zaiguna. Landatu alduzu zuhaitzik? Gernikako jendeari galdetu diogu. Bueno, iruretatik bat bakarrik egin dut. Eta alaba bat eukitxi, eh? Bai, bai, liburuak landatu eskola mailan ebil izanaz azkenengo ez dakiz emat urtetan, da urtero oten izen da zuhaitza landatzia. Eta idatzi hori, hori, ja, ez. Ez dakit nundipe, hazi, hori holanda. Liburuk idatzi asko. Ez, idatzi ala irakurri? Ez, idatzi. Denok irakurri du. Ah, ba, idatzi bat ibez. Ba, bakarrik zuhaitzak landatu ditu. Bai. Baina lana zen orduan. Umeak? Ez dakit. Bat edo beste hortik izango ditut. Hala, fantasma. Ez duzu ligetan da. Zer dinezu? Eta libururik idatzi duzu? Liburuk idatzi? Ez flipatu, neska. Ba, nik zuhaitz bai bai landatu nahen orain dela. Gainera Gernikako arbolaren semea zen. Nolatan hori? Ba bai, aldatu zutenean zuhaitzez. Ba, banandu zituzten 10.000 kit, ba, eskurrakin, abonoa, tiestoa, 10.000 kit jendearen txat. Eta kit bakoitzan bi eskurrekin, ba, landatzeko. Katu, Baina nire osabak dino horiek ez direla benetako aritzaren eskurrek. Ez. Eta gainera Gernikako arbola berriaren landaketaren aurka egon san. Bai. Eta nor da zure osaba ba? Ba, nire osaba Prudentzia Zabala da. Oso pertsonai xelebrea, zientifikue da, biologue, bai. Garaiko etxearen gobernuan egon zan lan eitzen, ez dakit, natura ondarearen zera zuzendaritzan edo, ez dakit. Baina esperimentuetan eta bai, asko ekertu du Gernikako arbola, bai. Elkarrizketa bat egin aldiogu bere osabari eta... Bai, gure badozue, ba, Gernikatik kilometro gutxira. Berak azalduko dizue zuhaitzei buruz nahi duzuen guztia. Zea izue, agien sorte oso izango dugu. Oso gizon berezia da, guztatuko Prudentzia Zabalaren gana eramango gaituzte. Lagunduko zaituzte gure plana aurrera jarraituko du. Eta horren bizita egingo diot, orain dela asko ez dudala ikusi. Osaba, zer zabiz? Eureka, lortu egin dut. Goitik bera. Osaba, zer zabiz? Gravitatea itxaso, azkenean lortu dut. Gravitatea zean koska. Ze gauza simplea. Nortzu dira, oie? Alde mendik, alde joateko esan dizuet. Hau sekretua mantendu beharko dugu. Inor, ez du jakin behar. Zuhaitza, berenengo bost urteetan goitik bera zintxirik mantenduz, gravitatean efektu aldaketa suertatzen da. Horren ondorioz, ileskorra bihurtzen da, eta landatu ostean betirako bizirik irauten du. Konturatzen alzara, zer nora... Den-dena kontatuko dut. Zuhaitz ileskorrarena izan ezik. Bueno, Saba, ni banoa, utziko zaituzten lasai. Agur! Zuhaitzaren egunean, zuhaitzetan aditua daukagu gorekin. Prudentzia Zabala du izena. Botanikoa naiz. Hemen egin nituen ikasketak. Ondoren, Boiz, Estatu Batuetako unibertsitate batera, joan nintzen doktoretza egitera. Bai, interesgarria. Garaikoetxearen gobernuan lan egin nuen. Gernikako arbola zaintzeko proiektu baten barne. Lehendakari aldaketa egin zutenean, ni kanporatu ninduten. Baina jarraitu nuen proiektu horrekin nire kabuz. Nire ikerketen emaitzak liburu honetan argitaratu ziren. Aha. Orduan, Gernikako arbola ez da benetakoa? Gernikako bombardaketan ostean, arbola bota zuten falangistek, aizkoraz. Eta horren ordez,
Franco beste bat landatu zuen. Bombardaketatik ona ez dugu izan benetako arbola. Ez dira hemengoak. Kanpotarrak dira. Atxeko hori da benetako arbola. Zure laguna zer dabil? No sartu da. Zer egiten duzu hor? Basurdea! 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 Basurdea? Osaba? Arbola biziko da orain eta gero.